Bueno, Josune, ongi etorri? Eskerrik asko. Konta iguzu, nortzara edo nortzat hartzen duzu zure burua? Bueno, artearen munduan, kulturaren munduan, euskararen munduan ibiltzen den, saiatzen den neska gaztea edo profesionala izan nahi duen pertsona bat. Eta nongoa zara, hemengoa Iruñekoa edo? Orkoiengoa naiz. Orkoiengoa. Bai, baina Iruñan bizi naiz orain dela 3 urte. Tiko polit honetan. Hori da. Oda zure tailerra edo zure txokoa, ez? Bai, Sortzeko txokoa. Bizitzeko, sortzeko eta egia da nolabait, beti pentsatu izan dudala niretzat egina dagoela edo ni beti ezakita ametxe egin dut olako leku bat izatearekin, ez? Bai, eta azkenan bihurtu da ere bai inspirazio iturri. Osea, zure hemen bertan inspiratzen zara zure sorkuntzak eta egiterakoan edo? Bai, edo harreman handia dauka ni sortzeko erabiltzen ditudan elementuekin, ez? Esan duguna ilargia eta guzkia, argia eta iluntasuna justo kontraste horiek, ez? Eta gero sortzeko edo margotzeko, idazteko oso beharrezkoa izaten dut argia zuzenean sartzea, ez? Takit, betidanik herrian bizi izan nahi zelako eta argi gehiago sartzen zelako. Eta, ikusten zuen ere, bai, naturarekin lotura txiki bat ere behar izaten dut, bai, nolabait, naiz eta Iruñako alde zaharrean egon, ez? Eta txikitan herrian nolakoa zinen? Mugitua? Ez, lasaia? Oso lasaia, oso lotxatia beti izan naiz. Eta, kuadria polita genuen, baina nahiko, ez dakit, ez ezkutuan, baina bere kabuz zijoan neskatila lotxati bat, esan dezagun. Eta artearen bitartez, pixka bat lotxa hori edo lotxa horrekin, ez dakit, edo zure sentimenduak edo emozioak espresatzeko iturri bat da edo tresna bat da? Bai, tresna bat izan da argi eta garbi. Beti pentsatu izan dut, txikitan eta ikastolan eta institutoan, inork ez luke espero izango, eta nik ez da ere, artearen inguruko bisita gidatuak egingo nituenik edo emango nituenik, ez, adibidez, eta hori da azkenean orain nire lana. Bai, eta izan da, tresna bat, balio izan didana, pixkat, nire burua aurkitzeko, ez, eta nire lekua ere aurkitzeko mundu ireki honen barruan, ez, bai, izan da tresna oso polita. Eta zer izan nahi zenuen txikia zinenean? Ez dakit, gogoratzen dut noizbait esan nuela, amona izan nahi nuela, osea. Amona? Ez ama, bezik eta amona. Ikusten nuen, ez dakit, amona beti etxean, herrian, lasai, etxiko giroan, ez? Gaur ez nintzen konturatzen, atzean zegoen lan guzti horretaz, ez? Baina, hori noizbait esan omen nuen, eta bestela gero, nik uste dut ez dudala inoiz oso argi izan zer izan nahi dudan. Karrera hautatu behar zenean ere aukera oso ezberdinak nituen. Karrera eginda, gero beti izan dute zalantza hori, beste zerbait ikasik nahiko nuke, agian bai. Orduan, zalantzatian naiz eta aldi berean salsera. Orduan, pixka bat anitza edo, esan dezagun. Zer ikasi zenuen? Arte ederrak ikasi. Arte ederrak. Hemen edo? Bilbon. Bai. Baina ez neukan oso argi, familiakoek esaten nahi nuena ikasteko, eta ez nekien hezkuntzarekin lotutako zerbait egin, soziologiarekin lotutako zerbait egin. Osea, ez neukan ezer argi edo gai sozialekin lotuta. Eta osaba batek animatu zidan asko, eta pentsatu nahi ere positiboa izan zitekeela beste leku batera joatea, pixka talde egitea, niretzat izan zen aukera bat zerotik hasteko bez. Eta inork ezagutuko ez ninduen leku batean, ni izaten saiatzeko, ez? Hori oso polita ez, dirudi, baina gero gogorra izan zen, bai. Etxekoia zara?
nik uste nuena baino gehiago, bai. Urte asko pasatu ditut esaten autonoma naizela edo independientea, baina gero konturatzen naiz, bai, lotura hori estua dagoela barruan eta bai, behar dudala familia gertu dagoela sentitu edo. Gero esan duzunean arte ederrak aukeratu zenituela, baina baita ere aipatu duzu hezkuntza edo gizartearekin lotura zeukaten beste karrera batzuk, ez? Zure ustez artea gizartearekiko konprometitua izan behar da? Bai, nire ustez artea barruan dago, beste gai batzuk bezala, ez? Batzutan bai esaten dugu kultura gure barnean dagoela edo behar dugula deno kultura nolabait, baina ez dakigu zer den kultura edo ez dugu hainbeste zehazten, ez? Eta nik uste dut artea bizitzeko, esan dugun bezala, niretzat tresna bat izan zen, eta nik uste dut beste edonorrentzat ere, ez dakit, sendagarria izan daitekela emozionalki edo musika bezala, ez? Musika hartzen dugu denok zenbait momentutan hobeto sentitzeko, edo ondo pasatzeko laguntzeko, edo bezakit. Emozioekin konektatzeko. Hori da, eta oso erraz, ez? Eta inork ez du zalantzan jartzen bere almen hori, ez? Eta nik uste dut arteak ere izan dezakela, baina nolabait dagoela aldenduagoa, eta ez dugula hainbeste ikusten beste arte edo beste adierazpenekin duen lotura, eta komunikazioarekin lotura dauka oso handia. Zakit hezkuntzarekin ere izan beharko luke oso handia. Gizartearekin, zakit, askotan ikusi dugu ze baliagarria den pertsona nagusi batek, zakit, buztinezko zerbait ukitzea, edo hori lantzen dira zentzumen asko. Eta nik uste dut garrantzi gehiago izan beharko lukela. Gizarte honetan. Bai. Eta artea lanbidetzat hartzen duzunean, zer eragina dauka hori zure bizitzan, ez? Azkenean, badakigu artea beti ez dagoela oso onartua lanbide moduan, edo jendea, por amor al arte edo horrelako gauzak esaten dituela, ez? Zenolako eragina dauka hori zure bizitzan? Haundia, egia da ere bai, artean lan egiten duzula esatea oso orokorra dela, ez? Eta jendeak esaten bai, baina zertan, ez? Eta ez dakizula oso ongi zein den muga, ze nik baditut lan ezberdinak, ez? Bisita gidatuak egiten, zaharberritzeko tailerrak ematen ditut, euskararekin eta artearekin lotutako ere proiektu askotan egon naiz, baina ez dakizu zerekin lotu, ez? Batzutan errazagoa da lotzea formakuntza ez arautuarekin, ez? Tailerrak direnean. Beste batzutan, ez dakit, museo baten pean dagoen langile autonomo bat zara. Beste batzuetan, orduan, ez zara zu profesional bezala leku ezberdinetara joaten zarela, eta besteak zure egoerara moldatzen direna, baizik eta zu zara moldatzen zarena beste egoeretara, orduan. Izan behar duzu flexiblea eta irekia ere bai, baina behartzen zaitu hori, lan honetan, autonomoa naiz, beste lan honetan kontratua egiten diate, beste lan honetan ez dago kontraturik eta hori, nolabait voluntarioki egiten duzu. Eta azkenean dena hartzen duzu, ez? Interesgarria iruditzen zaizulako, kuriositate hori ezakit bete nahi duzulako, baina nik uste dut egon beharko lukeela ezakit sindikatu bat artistena, edo kulturaren arlokoa adibidez, ez dago. Eta ez dugu ezakit baremorik edo erreferentziarik zer den pixkat legetik oso edo kanpo dagoen kontratu mota bat, eta duintasuna ez badugu guk eskatzen edo besteak azkenean ezakit ohitu dira guk dena ez dakit onartze horretara. Bai, gustatzen zaigunez ez edo gure pasioa denez ez edo... Bai, nahasten dugu gehiago hori gustora egiten dugun zerbaitekin, emozionalki ez dakit, beste lanak
ez dira hainbeste lotzen mundu emozionalarekin ere ustez. Eta oso argi dago, zuk betetzen duzula ordutegi finko bat, lan batean, eta joaten zarela etxean, baina hemen oso lotuta dagoenez, gero, etxeko bizitzarekin, kanpoan egiten dituzun beste jarduerekin. Bazkenean galtzen dela pixka bat. Bai, non hasten da lana eta non hasten da, ez? Aixialdia, ez? Eta bai, oso konplexua da, ez dakit zein izango litzatekeen errezeta magikoa, baina nik uste dut kulturarloko langile askok zailago dugula egonkortasun hori nolabait lortzea, ez? Nik ere ez dakit egonkortasuna nahiko nukeen, baina behintzat, ez dakit, kanpotik etorriko balitz, ez, berme hori, seguraski lasaiago biziko ginatekela. Bai, hori ziur. Eta adibidez, zein esango zenuke dela arteak edo, eman dizun gauzarik onena, eta txarrena gero? Nik uste dut, esan dudanarekin pixka lotuta, oso esperientzia pertsonala bihurtu dela, ez? Eta nik ez nuke, lotxa adibidez zen oso nerea zen zerbait, ez? Ezaugarri oso pertsonal bat, eta ez dut guztiz galdu lotxa hori, baina bai garapen bat egon da nire pertsonalitatean, ez? Eta baliagarria izan da horretarako. Orduan, nahastu dela alde pertsonala eta alde profesionala denbora guztian, ez? Edo prozesu guztian zehar. Orduan, oso indartsua, baina aldi berean oso aberasgarri izan da, ez? Ez da bakarrik izan lanean egotea, baizik eta barnetik ere ari zirela gauza asko eraldatzen. Pertsonalki ere? Bai. Landu egin duzula, ez? Zure burua. Bai, izugarri. Eta hori igual alde oso ona. Eta alde txarra, horrekin ere lotuta, ez? Bi aldeak dituelako, nire ustez denak. Eta alde txarra hori, azkenean, behartzen zaituela ez bakarrik lan hori egitera edo burutzera eta ez dakit arrazionala izatera, baizik eta ni oso sentibera naiz eta prozesuan bizitako momentu guztiak eta akats guztiak bilakatzen direla ere ez dakit frustrazio modukoak, ez? Orduan ez dakizu zure arazoaren edo eta azkenean prozesu horietan oso ez dakit bakarrik zaude, zure mobidarekin zaude. Eta orduan ingurukoak naiz eta hor egon ez zaituztet ulertzen hain ez? Zu bakarrik dakizu zertan ari zaren eta ze prozesu da mazun. Orduan hori igual alde txarra. Baina, guztiarekin... Balantza egiten duzu ez eta positiboa? Bai, horrek atzen da, egia da momentuan, momentuan ematen diozula garrantzia momentuko bizipen horri, ez? Eta ondira momentu asko onak eta txarrak eta orain errazagoa dela esatea, oreka hori dagoela. Baina bai, horrekin geratzen daiz, momentu onak eta txarrak. Eta gero, ideia horrekin oso lotuta dagoen proiektu batean ari zara orain, ez? Guztiaren alde ona, alde txarra edo iluntasuna eta argia, ez? Kontatuko diguzu pixka bat zertan datzan? Bai, noski. Justo, urte asko neramatzen lanean hortan, baina 2008ko otsailaren 26an ustut argitaratu zen Utxune lehen liburua. Eta bai, pixkat kontrastei buruz eta aurkakoak nola bideratzen ditugu, baina baita ere arte abstraktuaren bitartez modu zuzenago batean eta modu zeharkako batean lantzen duen obra liburu bat da. Eta bai, nik uste dute izan dela esan duguna urte luzeetan bizitakoaren laburpentxo bat grafikoa edo. Eta bada, liburu bat ez daukala, zuk egindako ilustrazio ezberdinak, ez? Eta gero baita ere euskaraz egindako poemak, ez? Bai, poemak ez dira, ez daukate, ez dute jarraitzen legerik edo arau finkorik, ez daukate rimarik, baina bai, ez dakit nola baita antolatua daude hitzak,
irakurlea deskolokatzeko helburuarekin, ez? Eta liburuaren marrazkiak biribilen inguruan daude, biribilak osatuak dira, eta biribil bakoitza hitz bat balitz bezala, ez? Eta orduan nola osatzen den edo liburu bat hitzak eta marrazkiak ez dakit maila berean jarrita, ez? Eta nahi baduzue hemen daukat. Adibidez igual pasartenen bat edo irakurri alduzu. Edo pixkat erakutsi. Noski. Hemen daukat liburua. Ez da ohiko formatu bat, ez da ere ohiko ez dakit itxura edo horretan saiatu gara. Azkenean Greylock editorialarekin egindako lana da. Eta bera Greylock argitaratzeko zuzendaria Susana autoedizioan edo edizioan eta arte garaikidean aditua da, ez? Eta berak pista asko eman zizkidan, bai inprentako arduradunarekin nola eman genion, ez dakite, obra guztiari osotasun bat, ez? Edo ez bakarrik barruko edukia, baizik eta denak olako zentzua izatea. Orduan, proposamena da, ezer edo letrarik edo izenbururik edo izenik ez duen azala, baina beste alde batetik da tekstura duen azala, ez? Eta barnean aurki daiteken ilustrazio bat da, baina beste material batekin ikusten dena, ez? Eta, badagon bite bat hasieratik norberak bere irudimenarekin osatzeko ikusten edo irakurtzen duena, edo sentitzen duena. Orduan, behin liburua edo azala hau irekita ikusten da lehenengo azala, ez? Barruko azala. Eta hemen bai izenburua eta lehenengo ilustrazioa. Eta hau berez sobre baten barruan dago, eta sobrearen atzekaldean ikus daiteke beste alde hori, ez? Eta pistak dira, edo barruan aurki daiteken horren pistak dira. Zer ikusten duzun, hau begiratzen zer da lehen ikusten duzuna, ez? Utxunea edo masa, edo txuria argia edo masa den. Hori norberaren interpretazioaren esku dago. Eta gero oso liburu berezia, nik uste dute orrialdeek badute gardentasun bat, atzeko aldea edo horreko aldea ikusten dena, baina aldi barean potoloak dira. Orduan, denak dauka bere garrantzia, ez? Hemen dago, dedikatoria erderaz jarri dut, pixkat familiarekin gogoratuz, eta gero, ilustrazio ezberdinak eta testu ezberdinak daude. Zakin baten bat irakurtzea nahi duzu. Bai? Eki hots pisutsuenak ondoratzen hasi ziren. Jakun, lokarrien modura, arkaitz mugiezin, oinarri auskor, sumendi isil, eta gailur itxietan pilatuz, harrituz. Eta, gero hori izan duguna, bakoitzaren esku dago nola irakurri, lagun batek esan dit, ni hasi nintzen atzetik. Edo hasi naiz aurretik eta gero egin dut salto, ze testuek baino hitz bakoitzak dauka garrantzia. Batzuk bai osatuta daudela, ez dakit pixkat hitzen soinuarekin edo bukaerak nolakoak diren horrekin lotuta, baina beste batzuk ez dakit independenteak dira, ez? Eta gero ilustrazioekin ez dira zertan izan behar ilustrazioen edo ondoan dituzten ilustrazioen deskribapenak. Baizik eta pixkat modu arbitrarioan daude
ezakite, jarriak edo hori gutxi gora bera da hemen aurkituko duzuena, gutxi gora bera. Liburuan ikusi ditugun ilustrazio txiki hauek orain ikusiko ditugu bere tamainu originalean. Eta Jesune, eta hauek dira zure liburuaren ilustrazioak, ez? Baina kuadro bihurtuta. Bai, ilustrazioetako batzuk dira, prestatzen ari naizelako hori kuadro formatoan erakusketaren bat egiteko. Ezakite, hitz egin dut planetarioko arduradun batekin, eta bestela geltokin edo, prestatzen ari naiz erakusketa bat proiektuarekin jarraitzeko. Eta gero ere egin nahiko nuke heziketarekin lotutako proiektu pedagogiko bat hutsunen oinarrituta. Eskoletan eta lantzeko hutsunearen kontzeptua eta pixka bat, jarraitzeko bere bidea, ez, egiten. Bai. Eta bakoitza bere historia propioa dauka, ez? Edo guztiak, badaukate pixkat jarraipen berbera, edo nola egiten dituzu da, nola? Ez dakit, ustez oso independenteak dira beraien artean, eta ideia da, ez dakit, aldatzea pixkat ordena, ez? Liburuan daude orden batean kokatuta, hola erabaki nuelako, baina nire ideia da kokatzea kuadroak izenbururik gabe, eta norberak egitea bere, ez dakit, interpretazioa kuadro horiek ikustean, ez? Eta bakoitza jartzea bere nahi duen izenburua, edo sentitzen duenaren arabera, edo ikusten duenaren arabera pixka bat. Eta hori, hola proiektua bizirik jarraitzeko modua iruditu zait hori kuadroetan egitea. Eta onomatopeia bakoitza edo badauka lotura bat kuadro espezifiko batekin edo ez? Edo jokatu dezakegu nahi dugun moduan? Zen pixka bat, esan dugun eragin guzti horiek euskararena, gero azkenean onomatopeiak egiten dute erreferentzia soinuei, ez? Edo musikari, edo lotu daitezke gauza askorekin, ez? Ideia askorekin, baita ere gauza, ez dakite, edo ideia eguraldearekin lotutako ideiak, edo inoiz ez duzu pentsatzen haizeak soinu bat duela, ez? Eta euskaraz haizeak soinua du, edo ez dakite, euri tantek soinua dute, elur tantek ere bai soinua dute, orduan pixkatzen ekartzeko eta lotzeko biak. Baina ez dakit, erakusketan uste dute izango dela hitzik gabe, bakarrik ilustrazioak. Eta gero baitere egin zenuen, hasieran liburua argitaratu zenuenean egin zenuen aurkezpen bat katakraken, ez? Bai. Baina gero baitere egin zenuen beste bat, ez? Pixkat dinamikoagoa, zentzumenak edo lantzeko, pixkat esperientzia moduko bat, ez? Kobazulo batean, ez? Bai, gainera, bitxia da, niretzat, ez dakit, bitxikeria bat da katakrakeko aurkezpena martxoaren 12 izan zela, eta kobazuloetan, mendukiloko kobazuloan egin genuena irailaren 12an ere bai. Hala, bai. Orduan, hilabete batzuk pasata, baina... Eta bai, azkenean katakrakekoan, nahiz eta nik kuadro batzuk eraman nituen, eta saiatu nintzen ez hain teorikoa izaten, eta inbeste azalpenik ez ematen, azkenean da, hori, bakoitzaren ezakit interpretazioaren esku egon nahi duen obra bat, oso teorikoa geratzen da, ez? Aurkezpen batean, hitz egiten du editorialeko arduradunak, hitz egiten duzuzuk, nik ere eraman nuen onbidatu bat euskal mitologian aditua, pixkat osatzeko aurkezpena, baina geratu zen oso hitz askorekin, ez? Eta pentsatu nuen, egin beharko genuke hutsunea sentitzeko esperientzia bat, ez? Eta orduan, beste artista askorekin kolaboratuz, osatu genuen bisita esperimental bat, edo esperientzial bat, mendukiloko kobazuloan, eta oso polita izan zen, oso bitxia eta jende asko etorri zen, eta nik uste bakoitza atera zela, hori bizitako zerbaitekin etxera joan zela, ez? Eta hutsuneri lotuta.
Orduan, helburua beteta edo. Eta hau, Josune, kuadro hau da, Zezuan Kobazuloan bazenituen, txoko ezberdinak, ez? Bai. Eta txoko batean jarri zenuen horrelako esperimentu moduko bat, eta hau izan zen, ez? Bai, kobatu nituen 3 kuadroia eginak, eta laugarren bat botilak zintzilika zituela, eta botilen barruan pintura zokaltela. Eta orduan, ideia zen, bi txanda egin genituen ez bisitetan, tandetan zehar eraldatzen joatea, ez? Ez eta sonagatik eta kokatu genituen moduagatik, ezen hasieran oso, hain azkarra izan prozesua, ez? Eta gero gauzak bildu eta genituenean, nik poltsa batekin estali nuen, eta etxera etorri nintzenean eta ireki nuenean horrela zegoen, ez? Eta, prozesuaren barruko, emaitza bat, ez? Emaitza bezala hartu nuen, eta gustoko dut, uste dudalako ez duela zer ikusirik beste kuadroekin, baina aldi berean da egun horretako zerbait, ez? Eta nolabait, inguru horrek nolabait eraldatutakoa edo baldintzatua. Orduan, karina diot eta baita ere abstraktua da, indarra handia du, txuri beltzean izan da, eta ez dakit, berezia da niretzat. Eta egun bakoitzean ikusten ditut Gauza ezberdinak. Eta aldatzen dut ere asko norabidea, eta hori ere gustatzen zait egitea. Pixka bat, egun batean horrela, beste egun batean beste norabide batean, eta nire burua ere harritzen ustea, ez? Nolabait, bai. Eta zergatik aukeratu zenuen kobazulo batean egitea aurkezpen hori, zergatik kobazuloa? Beti izan dudalako, miresmen bat olako lekuekin, eta kobazulo horretako arduraduna Amaia ezagutzen nuen, eta berak proposatu zidan, nik Hutsunearen inguruko obra bat egiten ari nintzela esan nion egun batean. Eta esan zian, eta zergatik ez duzu aurkezten kobazulan. Eta irudizitzaidan, ametxetako bidea eta flipantea, eta esan noski baiet. Baina nola egin aurkezpen bat, ez? Eta argi nuen ez nuela nahi mahai bat jarri, eta ni hor mahaian mikrofono batekin eta hitz egiten. Baizik eta izan behar zuela zerbait ezberdina, eta esperientziarekin lotuta gehiago kontaketa batekin baino, ez? Zer gainera liburuak egiten du horren aldeko apostua eta jolastearen inguruko apostua, eta hor barruan sartzearen eta zure barnekoa nola mugitzen den sentitzen usteko esperientzia bat. Eta banekien bakoitzarentzat ezberdina izango zela, momentuaren arabera, barnetik nola etortzen zaren arabera, eta gero ikusten duzuna, nire ideia zen hasieran bakoitzak ikusi ahal izatea edo barruan gertatuko zen guzti hori bere kabuz eta bere ritmoa, baina hori oso zaila zen, gainera, egoera honeko baldintzatua, talde osoa joan behar genuen elkarrekin, baina bai bilatu genuela ez jakitea, bisitariek ez jakitea zer aurkituko zituen, ez? Eta ere ez genuen jarri aurkezpena izango zela, baizik eta bisita experimental bat, orduan. Ez ezaguna den zerbait, batzuentzat leku ezaguna edo leku ez ezaguna, baina beste modu batean antolatua, orduan. Nik uste dut bete genuela helburu hori, eta jendearengandik ere jaso genuen asko, orduan oso hunkigarria izan zen denontzat, eta nik uste dut jendea bai konektatu zuela Hutsunearekin beste modu batean, ez? Azkenean garrantzitsuena zen espazioa bera, huts hori, kobazuloa, eta hor barruan gertatu zen guztia. Eta hortik zeharkatzean, ezakit, sentitzen duzuna, Orduan, hori, nik uste dut lortu genuela eta jendea
atera zela ere hutsune beste modu batera ezagututa, ez? Edo pixkat nire bisioan pixkat gehiago ulertuta edo, nolabait. Eta Josune, esan duzu, bueno, beti daukazula ez, artea eta euskara lotzen dituzula bueno, beti ez, zure lanetan, eta zer dela eta edo zergatik sentitzen duzu behar hori? Ez dakit, alde batetik uste dudalako beharrezkoa dela euskara integratzea nolabait lanean, eta nik behar hori sentitzen dut ere bai, ez dakit, gizartean eragiteko nire aportazio xumea, ez? Baina aldi berean da, sortzerakoan edo idazterakoan gustorago sentitzen naizelako euskaraz egiten dudanean, erdaraz edo beste hizkuntza batean egiten dudanean, baino ez. Eta niretzat ere erronka da, eta azkenean, naiz eta egunerokotasunean euskaraz bizi nahi izan, zaila da ez. Baina bai esaiatzen naiz, bai lanetan eta eskaintzen dizkidaten enkarguetan, eta pixkat hori ere, edo adibidez, bisita gidatuak, naiz eta euskaraz eta ardazkoak eskaintzen dizkidaten, nik bakarrik euskarazkoak hartzen ditut, edo lantzeko gehiago nik ere bai testu horiek, nola prestatu, eta ez dakit profesional kutsu hori ere mateko, ez, euskarari eta bizitzan barneratuago egoteko. Eta eta gustora sentitzen naiz, eta gero irakurri dituan autore asko niretzat ez dakit eragina izan dute, bertsolaritza ere maite dut asko, eta nolabait nire ekarpena egin nahi nuen, eta pixkat erronka hori ez, lan ez bakarrik erosoena zaidana ez, dela igual gazteleraz ideitea, baizik eta pixkat esfortzu hori egin. Eta gero, aipatu dituzu artista ezberdina, bertsolaritza, ezagizer, zeintzuk dira zure inspirazio iturriak, pertsonak, ze pertsonak dira edo ze artistak dira, zure inspirazio... Zaila da hori. Zaila da hori, ez dakite amaigabeak dira, ez? Baina pertsonak baino, bai, ez dakite... Obrak edo jakintza batzuk, edo... Ez dakite, adibidez, astronomia asko gustatzen zait, eta betienik sentitut lotura bat horrekin, ez dakit zergatik. Nik uste dut galdera asko egiten ditugula eta ez dakigula erantzuna, ez? Eta pixkat, alden magiko hori edo ez ezagun hori ere beti gustatu izan zait, gero aurre historia edo harriekin lotutako monumentu megalitikoak, heriotzarekin lotutako monumentu horiek, ez? Gustatu izan zait beti, ez dakit zergatik. Gero, naturarekin lotutako gaiak ere bai, euskal mitologia, eta, autoreen artean, ez dakit, asko irakurri izan dut Eduardo Galeano, asko, nik uste dut bibliografia guztia dudala. Eta ez da oso irakurle fina, baina zerbait gustatzen zaidanean, sartzen naiz barruraino, eta gustatzen zait, bai. Eta, artista askorekin maiten nintzen karreran, ez? Konturatu ginen, gizonezko artistak bakarrik ikasten genituela, arte historian, eta bar, eta izan nuen oso irakasle interesgarri bat, pixkat kritikoak izatera bultzatu gintuena, eta ezagutu nituen emakumezko artista batzuk asko inspiratu ziatenak, ez? Loreak izango liratekenak, baina oso enfoke zehatzarekin, orduan kontestua galtzen zenuen eta emakumezkoen atal ezberdinekin lotura zeukaten ere bai. Orduan kontekstua kentzearena eta abstrakzioaren indar hori klik egin zean buruan, ez?
realismotik aldentzea, ez? Bai. Realismo erabiltzea, baina beste perspektiba batetik ikustea, ez? Bai, eta karo, edozein gauzari kentzen badiozu enfoke osoa, eta ez dakit, enfokatzen duzu atal bat, karo, hori bakarrik ikustean, ez daukazu erreferentziarik, orduan, beste edozein gauzetan pentsatzen alduzu, ez? Eta horrek, ezakit, inspiratu ninduen nolabait. Gero, Oteiza ezagutu nuenean, euskal arte garaikideko artista asko, ez? Baina Basterretxea eta Oteiza, eta gero izan nuela aukera museo horretan lan egiteko, eta han hasi zen pixkat proiektuaren lehenengo pausoak, ez? Orduan, denetarik pixka bat, Gero literaturan edo euskal poesian Jose Angel Irigaray asko gustatzen zait, baina denetarik entzuten eta irakurtzen dut. Baina bai, saiatzen naiz euskarako mundu horretan murgiltzen eta ezagutzen aurretik egindakoen lanak eta oraingoen lanak eta bai. Artista izateko zure ustez beharrezkoa da formakuntza bat izatea edo nor izan daiteke artista? Ez da galdera erraza, karreran ikasten duguna, ez dut esango zure kabuz ikasi dezakezunik, baina bai karreran, nik uste dut beste karrera batzuk bezala, baina badaudela ezaguera asko oso teorikoak direnak, eta bai zure kabuz edo beste modu batean eskuratu ditzazkezunak, ez? Eta nik falta botan nuen, pinturako lehenengo urtean, egiten genuen bodegoi bat akrilikoan, bodegoi bat oleoan, paisai bat akrilikoan, paisai bat oleo eta akrilikoa bakarrik ukitu genuen, ez? Eta nik neukan kriston gogoa akuarela ikasteko beste teknika batzuk, ez? Enkaustika, ez dakit, freskoak egiteko. Eta hori ez zen heldu, igual laugarren mailara arte, ez? Eta nik uste dut akademiko egia izan daitekela alde batetik eta ikasle asko eta antolatzeko zaila izango dela ere bai. Baina ez dakit. Nik uste dut barnetik datorkizun behar bat edo nahi bat, nahi horrekin lotuago dagoela ikasketa batzuekin baino. Baina noski ikasketetan zure burua ere eraldatzen duzu, zure mugak ikusten dituzu, barneratzen dituzu ere jakintza asko lehen zen dituenak, ez? Orduan, nik uste dut lotuta daudela, baina bai izan daitekela norberaren izaderarekin lotua dagoen zerbait, ez? Eta gero, ez dakit artistak esaten zuen, baina txikitatik denok garela artistak, ez? Edo denok daukagula behar bat, bai komunikatzeko, bai ezakit mundua nolakoa den adierazteko, bai kanta batekin edo bai ezakit margolan batekin edo behar hori ezakite pertsonarekin doala, ez? Eta gero bagoazela eraldatzen eta ikusten zertan hobeto moldatzen garen eta zertan ez, ez? Orduan ez dakit, ez daukat oso argi erantzuna. Interesgarria. Eta nola ikusten duzu oraintxe bertan artearen egoera edo artearen etorkizuna? Bai pertsonalki ez, zure artean eta bai generalean gizartean? Ez dakit, ni hor hasi berria edo olako zerbait naiz azkenean ez naiz oso asko mugitu edo orain arte ez dira nire lanak hainbeste ikusi, gero sare sozialetan ez naiz oso aktiboa, nahiago dut beste alderdi hori ez landu. Eta ez dakit. Nik uste ziurgabetasun puntu handi bat dagoela, ez? Gizartean, lan munduan, edo zein motatako lan munduan, eta arte munduan gehiago, ez? Eta ja, euskaraz bada, gehiago, edo, zakit, bere mugak ere dituela, baina
ni saiatuko naiz jarraitzen eta maite duena egiten, eta alba da modu, ez dakit, bideragarri batean, ez, niretzat, eta edo noizbait lan kolektiboren batean parte hartzen badut, ere gustatuko litzatekeela, hori, arek eta modu bideragarriago batean guztientzat, ez, edo ez izatea beti, ez dakit, proiektuen barruan ideia hori sufretu behar duzula, edo ez dakit, akotrakorriente zoazela beti, eta pixkat pentsatzea, saiatzen naiz pentsatzen, bidea ez dela hain zaila izanen. Baina ez dakit. Batutan bada, baina baita ere, barrutik sortzen den zerbait ez, ideia horrekin edo jarraitzen baldin baduzu azkenean, sufrituko duzu, baina azkenean zuk nahi duzuna adierazten ari zara, ez? Bai, gainera, nik uste dut lan ezberdinak egitearen gauza alde ona edo jendeak ezagutzen zaitu eta jendea ezagutzen dizu ere, bai. Orduan, gero suertatzen dira horretatik abiatuta beste proiektu batzuk edo enkargatzen dizute, ez dakit beste leku batean parte hartzea eta nik uste dut alde horretatik oso bizia den lanbide mota bat dela, ez? Ez dela bakarrik lana burutu baizik eta zure ilusioa, zure jarrera denak eragina duela, ez? Eta eragina du lan hori ongi betetze aldera eta baita ere ez dakit, publikoarekin harreman zuzena duzula, ez? Eta publikoak jasotzen duela hori, osea, uste bizia izate horren alde ona dela, ez? Takit. Oso ondo Josune, mila esker, elkarrezketagatik. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta zaindu. Berdin.